Zaita inbesto gustatu, txoin. Bale, joa. Orai bai, asko hobeto. Natura, basoa eta abenturak izango dira gaurko protagonistak. Nunguak, Afrikakoak ez, igantzikoak. Kaixo lagunak, hemen txenao gaurko bi gonbidatuekin, eta ez dira Tarzan eta Jane, baizik eta Lolo eta Xavier, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Bueno, hemen Lolo eta Xavierrek abentura parke bat ezagutzea eramango igue, zer da, keni aino jungo gea o no aino jungo gea? Amazonasea o no aino jungo gea? Irrizarri landera. Irrizarri land, eta nun dago zehazki Irrizarri land? Ba, Nafarroan, iparraldean, bastanen, hain zuzen ere. Hortxe gaude. Eta hau abentura parke bat, baino desente gehiago da, ez da? Askoz gehiago, gara. Bai. Hor daukagu ostatuak, daukagu abentura par, resort rural, ezagutu behar dezue. Vale, bueno, nire semia onda eta oso guztu etorri zanbretatian eskolakin juntzan, eta ni herrikitan hau ezagutzeko, baina aurrena sukaldian inbiar dugu, aldi berian, hoi dena ezautu, eta zemuz moldatzen zarte sukaldian? Zubilok? Naiko ondo. Zerbait egiten dugu. Zerbait egiten dezue. Saiatzen gara. Ba, gaur elkarrik egingo ditugu zainzuri batzuk, karbonara ehar batekin, eta brandada bat lagungarri bezala. Eta nola ez, Irrizarri lan ezagutu. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet pausuz pausun nundik noa ibilgo gean errezetakin, bale? Bueno, hemen esan deu zainzuri batzuk ingo ditugula karbonarakin gainean. Ingo deuna da zainzurik zuritu, bustanak endu, egosiko deu gatza, olio tanto bat eta azukre pixkatekin, goxotasuna emateko, eta hoi gerengo deuna da plantxan markatuko ditugu, osartai batian olio pixkatekin, eta gainetik karbonara botako jau. Karbonara diteko, bakizu hemen askotan nata eta irugila errakin bakarrik egiten deula, baina ingo deu benetakoa dala gorringokin, parmesanuakin, eta irugilarrakin. Bueno, guantxali erabiltzen du italiarra, baina bueno, guk irugilarra erabiliko deu, eta gero hau nahiko loditxo gelditzen bazaigu, erabiliko deu, egosteko erabilideun zainzurin zukua, pixka bihar badu, ba, finago usteko, bale? Eta hori lagungarri ingo diu brandada bat. Brandada hauiteko, ingo deuna da, olio desente jarri, sartaian, sartai hortan 8-10 ale batzui botako ditugu, gorritzen jarriko ditugu pipermin pixkatekin, eta gero bertara botako deuna da, tipulina txiki inda, gero botako deu baitare piper pikilua garbituta, beltzak enduko jo eta barruko pepitak, eta botako deu bakailua, eta bertan goxatzen utziko deu. Eta behin goxatuta da honian, beste alde batetik ingo deuna patata egosi. Botako deuna da, behin dana goxatuta da honian, patata egosila bertara, esne gainare bai, eta birrindu ingo deu. Eta hori izango apranda da. Gatzan puntua jarriko jau, eta listo. Eta lagungarri ingoitugu hemen baitare, tipulatxo batzuk, ingoitugula zuritu, erdibitu, gurinetan erregozi, eta gero gozotasuna emateko estipixka botako jau. Orduan, platera eratzeko garaian, ingo deuna da, zainzuri batzuk, brandada pixkat, brandadan gainean jarriko ditugu tipulak goxatuta, eta zainzurin gainean botako deu karbonara. Ados? Bai. Bueno, hau esan da, lanian jarri bihargia. Orduan, hemen biharko nituna da, 8-10 baratzuri ale, zurituta, eta nik ingotena da zainzurik egosten jarri, patata egosten jarri, eta beste aldetik bai, hauek zuritzen jungo gea, bale? Hauek, ez dezeiteko, Xavier, ingo jokenaek pixkak kendu hau, baitare puntitaktikan kendu pixkat, eta gero gaineko geruzak kendu, bale? Gero ikusiko dugu erdibitu ez erdibitu, igual osoikan goxatuko ditugu, baina gehiagik entzen baizu, gero desnoren atu ingo zaizkigu da, bale? Venga, bikote, hau zuen kontu, eta nik esan dakua, zainzuri jarriko ditu martxan, eta patata ere, bai. Bueno, bikote, Irrizarri lanen ibiltze zeate, eta zertaz arduratze zeate zuekan? Ni gizabele bideen arduraduna naiz, bale? Eta pixkat, pertsona guztien kudeaketa eramaten dut. Bale. Eta hortan ibiltzen naiz. Pertsona eta animali, eta danetak kasuan, ez da? Denetarik, badugu hori baitugu saldiak baita, así que, bueno, pixkat denetarik dugu.
bai. Ados. Eta ni Irrizarri landen zuzendaria. Zuzendaria, vale. Ez naiz aspertzen. Ez zea aspertzen ez da? Beti zuzentzen. Bueno, zuzentzen saiatzen, bintzat saiatzen. Hala, bihardu. Gune handila daua, ez da? Zenbat hektarea bilduta zaudete? 75 hektaria 75 hektaria, oso ondila da. Earra. Eta naturaren barne, Naturan murgilduta barruan zaudete, ez da? Bai, leku zoragarria. Zan dezu bastan aldian da, hola? Bastan aldian. Nunda zehazki hau? Zehazki igantzin gaude. Igantzin zaudete. Igantzin. Vale, Ezagutzen dezu, igantzin? Bai, ibili naiz hortikan, zehazki enaizion, Irrizarrin, baina bai, hortikan ibilika, gaina historia esabokadosekin guain ezin dut, esan inun izeleon leku danetan, egon naiz iaia, Euskal Herriko pastar guztitan, egon naiz. Hori bai, gertatzen zaitena dakatela ja burua pixka kakauete bezala, eta danak naztu iteitu talde bat itezte, baina bueno, gogoratzen baia zue, iristen naiz berriro lekura. Bueno, eta kontatu zenbat gune topatuko ditugun. Zea hori, abentura parkia da, baina aldi berian lasaitzeko parkia, basokin kontakto neoteko parkia, eta hainbat gauza egiteko parke bada, ez da? Hori da, bai, guk resort rurala eta parkabentura bat dela esaten dugu, baina guretzat, 6 ate ditugu edo beristen ditugu. 6 ate dazkazue, bale? Zein izango zian horiek? Alde batetik, esandakoa, abentura parkea dugu, baita bai parka, bai bizikletan jeitxirak egiteko. Bike parka, osea, bale, bizikletan egiteko parkia, ados. Hori da, ostatuak ditugu baita, alojamendua, hotela dugu, basoan zehar luxuzko bordak ditugu, eta taldeak etortzeko baita aterpetxe bat dugu. Ona, bale. Eta, geho, jatetxia... Jatetxea... Bai, bi jatetxe... Bi jatetxe dazkazue. Bi jatetxe ditugu. Zertan bere izten dia jatetxe bakoitza bata besteatikan? Edo berdinak dia? Ez, desberdinak dire. Bueno, bada jolastokiko taberna deitzen dioguna. Hortze ematen dugu bai gozariak eta baita ere, batez ere, baskariak. Eta gero daukagu hoteleko edo palazioko jantokia eta hortze ematen ditugu afariak. Xabik esan duen moduan dauzkagu 20 bordak, ez dakit ezagutzen dituzu, lusuzko bordak, horre basoan barruan, eta hotela. Orduan, ara joaten diren jendia, joaten dire afaltzera hotelera. Eta hor, janaria eta finagoa edo hobeagoa da. Eta jendeak gehiena ze jutea, egun pasa, asteburu pasa, ez dakiten, zein da plan egokiena, bueno, bat baino gehiago egongo dia, desberdinak izango dia, baino nola moldatu aldia bertako planak? Badugu pixka denetarik, astetartez gehien bat, lan egiten dugu talde itxiekin, astelehentik ostiralera eskolekin eta enpresekin baita lan egiten dugu, eta baditugu hori eskolak eguna pasatzera etortzen diren, edo gau bat pasatzera, eta bar, eta enpresak berdin. Team buildinga lantzeko dinamikak egiten dituzte, edo bilerak, eta bar. Eta bai gero asteburuan, bezero partikularrak etortzen dira, baikerrak baita, eta horrela lan egiten dugu. Zein dia umiagoak, eskoletakoak edo enpresetakoak? Zein da, zer? Umeagoak. Iristen dianean, zeintu pasatzen du hobeto? Zeintu gibitzen dia? Biak oso ondo pasatzen dire, benetan, Osa, lekua... Baina igual umekeria gehiago egiten dituzte helduek, ez da? Bueno. Hanearki pasako den, nola aztea aventura bat, area jun, eta nola egiten dizu zirkuitua, tirolin anazten da, edo animaliekin, edo badakit basoare bai oinutzik eta begita patuta ibiltze zatela, ez dakit nola dia baños de bosque esatea noietakoak itea, nola kudeatzen dezue egun bat adibidez? Bai, aukera asko daude, zuk bezeroak aukeratzen dute zer nahi duten egin, edo lasaitasuna topatu, edo abenturazko zerbait egin, ez? Segun zen nahi duen, zuek kudeatzen dio zuera batea, o bestea. Eta jutezea eta zure bola ibiltzezea, edo giak dazkazu, nola dijo historia? Hori da, sarrera desberdina ditugu, eta, abentura edo adrenalina nahi baldin baduzu topatu edo sentitu, orduan tirolinak eta... Erreserbatu ditzakezu, gauza da hori, azkenean hori baitu zuk esan bezala, aktivitate adrenalina bilatzen duen norbait hori sentitzeko, eta gero zuk esan duzuna, baso soinua edo oinutzik ibiltzeko ibilbide tematikoak ditugu, orduan pixkat hori dena nazten da, eta bakoitzak nahi duena
erresbatzen du. Ados, badakit tirolena dakazuela Euskal Herriko tirolenaik luzeena, ez da? Bai, Ez alda ala. Bai. Zenbat metro dazka? 900 metro. 900 metro? Ia kilometro bat? Bai, ia kilometro bat, eta abiadura, bueno, hori sabik... 80 kilometro orduko abiaduran. Zandeko inklinatua dago. Hori da. Inklinatua eta oso altua, zoragarria da, Bizton, biztak egongo ja bertatik ebai. Biztak eta izea sentitu, eta da, probatu behar da. Zenbat tirolina daude? Zenbat daude baina? Ba guztira 8. 8 tirolina. 8 tirolina, bai. Eta Euskal Herri guztiko luzeena bertan, Hori da. Eta zuek montatu zeate edo kontatzen bakarrik gaizeate? Bai, montatu zeate. Montatu, ja. Luzeena ne bai? Baita ere. Mira, dauzkagu... Bertigoa bimakazu gaizki, ez da? Bertigoa balimakazu, pues ez dakit, baino ni pixkat beldurtia naiz, eta bai, probatu nun lehendabiziko probatzen, azten zara txikiekin, ez da? Txikia batekin azten zara, eta hor ikusten duzu, ez da ezer gertatzen, eta gainera, pixkat urduri joaten zara, baino bigarrenean ja... Pixkanaka, ez zuzenian luzeena, ez da? Eta ja, bigarrenean disfrutatzen duzu pillo bat, eta ja, hausartzen zara, eta jau balin bada, ba, geota gehiago, ez da? Bai, guazen. Ona. Hola. Bai, gero hori, baita eskolak aparte, bueno, guk kainean eskolak bukatzen dute, eta eskolak beharrean ditugu gure udalekuak, eta justo, bueno, orain ja izen ematea irekia dugu, eta aste tartez, udan, igandetik ostiralera, baditugu gure udalekuak, eta ume asko egoten dira normalean. Osa, zukite zue bai zuen udalekuk udalakok, eta hori izatea, bai, udalekuak, ez da? Hori da, bai. Zuen sorosleaz dazkazue, eta zuen... Bai, otzailean ireki genuen, hori, txandak, bueno, izena emateko epia, eta ja, txanda batzuk, ja, itziak, beteak dauzkagu. Bai, orduan bisibiliar da, ez da, leku hartzeko, beti betetzen dia, beti topera dabiltza? Tope, ustailan bai, abuztuan gehiago kostatzen da. Hori izaten da beti bai, aurrenengo astiek eta erresago beti mundu guztiak berdinak nahi dugu unmekor kolokatu, eta gero nahi dugu erdikua gure alde ibil, ez da? Hori da. Hola. Eta orain eskolekin gaude, orain atope... Baita eskontzekin, baita eskontzak ospatzen dira, bai, edo ekitaldi desberdinak, bataioak, edo... ekitaldi desberdinak ospatu daitezke. Eta hainbeste gune daude, eta hainbeste espazio, azkenian, igual espazioak eskontzekuai destinatze zaie, eta haiekan ibiltzen dira, eta bestekin juntatzen dira, edo egun guztia zuretzako hartu aldezu parkia, o nola da historia? Bai, ditugu gune desberdinak, aktivitate edo zerbitzu desberdinak emateko, orduan, bai, banatzen ditugula, bale? Orduan, eskontzak adibidez, ez dira nahazten, parkeko egitaragoarekin, vamos. Igual daude, behatzitatik amarreta hemen, amaiketatik amarreta, eta orduan ez dira elkarrekin duten. Joseba, oso handia da. Lehen esan dugun 65 hektaria mugadu, ez? Eta joaten zara, eta ematen du jenderik ez dagoela. Bakoitza dago bere tokian, batzuk tirolinak egiten. Beste batzuk tibetar zubia pasatzen. Daukagu tibetar zubia zoragarria, benetan. Pasatu behar da hortikan, behan dago erreka bat, eta bueno, horko esperientzia benetan bizitu egin bar dela. Bizitu bai, area junta. Horrengo dia bai gauza batzuk, area junta, esatezu, hau ikusi gabe, mendi pasagabe, ezin teate etxea hueltatu, ez da? Claro. Bueno, bikote, ze ona, guain, erreportai bat ikustea jungo gea, lehendabiziko urratzak eman ditugu, eta segituan gaude vuelta. Baina, udaberriko ekinozioan sartu berri gea, eta Felix Muguruzaren hitz polita dazkau, entzuteko, nola ez, guazen bere gana. Eguerdion, Joseba, bagaude berriz hemen. Ez dakizu zelako egun polita den gaurkoa, segor da martxoaren 20, eta bada, hain zuzen ere, kinozio eguna, udaberria hasten den eguna. Munduan beti gaude batzuk neguan daudenean, bestean da deudan, eta iluntasuna dagoenean hemisferio batean, bestean dago argitasuna, ez? Baina gaurko egunean munduko pertsona guztia gaude berdintasunean, berdina, 12 ordu eguzki eta 12 ordu iluna, ez? Ordan bada oso egun polita mundurako, humanitaterako, ez? Eta da, udaberriaren hasiera. Oso interesgarria gure arbasoentzat, haientzat, mugarri bazelako gaurko eguna. Ja, oparotasuna zetorrelako, azten ziren lore guztiak, landareak, eta horrelako gauzak, ez? Etortzen zen ja alde ona, nola baita esateko.
Eta Elizak ere ordeztu zituenean sinismen horiek nola egin zuen. Mundua ere natura aurdun geratzen baldin bada, Ama Birjinare aurdun geratu zen. Egun honetan badakizue arkangel bat jaitsi zela eta aurdun utzi zuen. Bada enkarnazio eguna deitzen da, gizane aurdun geratu zen. Eta hori da naturari ere pasatzen zaiona egun hauetan. Aurdun geratzen ari dela. Emankortasunaren hasiera da. Gu ordeztu genuen txori batekin. Eta bada kukua. Guztiok ezagutzen dugu, ez? Beti da pur bat lapurra, izkutuan ibiltzen dena, baina ala eta guztiz ere oso maite dugu. Oso maite dugu gure kulturan berezia delako kukua. Zerutik etorri da, ez? Ezin zaio zeregin zerutik etorri delako. Agertzen da udaberrian, lehen etxekiten ez etorren, ez? Migrazioa ze ziren. Eta guri ekartzen digu guraldi ona, oparotasuna, ugaritasuna, dena, ez? Janaria eta dena. Gainera, bada, bere izena oskatzen dakien animalia bakarra. Ordan badauka ukitu berezi bat. Badakigu gainera oso ieskorra dela kukua tasaila ikusteko. Baina badago modu bat gertutik ikusteko, bestela dugu ikusiko. Eta bada bere soinua imitatzea. Oso territoriala diren eskero, bere soinua egiten baldin badugun ez dago ikusi etorriko da gure gana. Eta eraso ere egin dezake. Eta egiteko modua, nik askotan egiten dut gertutik ikusteko, bada hau. Are gehiago, esaten zen hildakoen eta bizien arteko harremana zuela. Ikusten genuen tartean, desagertu egiten zen, inframundura joaten zen, eta hori hildakoekin eta egoten zen. Horregatik, bera dauka bizitza luzatzeko doaia, ahalmena. Beste txoriek ez daukatena, ez? Horregatik da magikoa, eta zin da molestatu ze, gure aurka bihurtzen da. Askotan entzungo dugu pertsona bat gaixo dagoela, edo ardi bat, edo behi bat, edo horrela, ez? Eta entzungo balu urrengo kukua, bagaditzaroten, urrengo kukua entzuten baldin badu, bada, dena konpondu zaiola, ez dauka arazorik. Edo lehenengo aldiz entzuten dugunean, zer, poltsikoa badauka diru, ez? Dirua baldin baduzu poltsikoa entzuten duzunean, etxaizu ezer faltako urte horretan. Eta gero goten da kantatzen gainera, justu udaberriak irauten duena, horregatik da berikurra. Udaberria amaitzen denean, da, San Juanetan eta horrela solstizioa dela, orduan desagertu egiten da. San Joanetan kuku, San Pedrotan mutu, esaten zen. Eta gero udan hartuko dugu, egun hauetan ereindako guztia, ez? Kukuek bezala, gaur etorri gara, gaur ekinozio eguna delako egun magikoa, baina alde egin behar dugu, bai ez? Eta horrengoan elkartuko gara berriz, gure kultura hitz egiteko. Eta bitartean, kukuak ekarri bezala, zoriontasuna denontzat eta gora gu. Ai, ama, Felix, hiri entzutiadek ore handi bat, eta asko gustatu zaiten, ze egun berezian dan hau denontzako, zeatikan, ia denok dakau esan duen bezala 12 ordu eguzki eta 12 ordu gau, eta egia esan datu hori asko gustatu zait, enekin da. Enekin, kontatuko zin, baina igual aztengo zitaiten. Gurean jarraituko dugu eta urren arte, bakit erreportai gehiago azkazula preparatutata. Hemen inbiar deuna da, hemen nik tipulina botako txiki inda, eta tipulina goxatu ostian bota dugu piperra eta bakailua. Ordun, pipertxo hauek, zuetako batek lagunduko garbitzen. Ingo deuna da, iriki erditikan, pepitak eta kendu alditugun danak, eta asala beltza eta pixka balin bakar, bai kendu ingo dio, bale? Hori alde batetik, eta beste alde batetik, bestiak ingoitena da, irugia rauei, iskinia kenduko jo, eta bestia txikitu ingo dugu, gero ja prestuzteko salteatzen, bale? Venga, hau zuen kontu, eta ni tipulina emango jotu. Bikote, eta ni horri bili nahi zebai behitzen, sare sozialetan eta zuen horri aldian, eta badaude ekintza batzuk hor, batek sonatzezin disc golf, indagatelako, gero, bai, ezagutzen dut, baina badaude beste dark, ez dakit, zuek esango zuek, Dirk Park, zer da zehazki gau, zer da hori? Bai, gure bai park barruan, baitugu 3 eremu, eta, baitugu pistak, destensoko pistak, pistetak geisteko, eta gero bai dugula Dirk Parka eta Pump Traka. Pump Traka, banaka jungo, bai, banaka. Dirk Park hori zer da zehazki? Berez da saltoak entrenatzeko. Azkenean baitugu mailaren arabera, eskian bezala, pista berdea, urdina, gorria eta bakoitzak erabakitzen du nondik jeitsi,
Eta, pues, salto erresagoak edo saiagoak aurki daitezke, vamos. Eta hori entrenatzeko erabiltzen da. Vale? Gero puntraka gehien bat, hasiera batean, kirola esagutzeko, eta mugimenduak, koordinazioa lantzeko, beste eremu txikiago bat, ez daude saltorik, da inertziarekin pixkat hori lantzeko. Hasiera batean, hori kirola esagutzeko, eta teknika pixka bat lantzeko, vamos. Horre egiten da, bai bizikletarekin, eta baita ere nahi baldin baduzu patinete, edo monopatin, edo, ez? Hori da, baita daiteke. Eskuterroiekin, patinak diana, bai. Ona. Eta gero bestia, disc golf, hori nik indagatela, eta ze kirol polita dan, guain etorri zaiguna, no? Badakit Europa iparralden eta desente iten dela, Ameriketan edo Kanadan daulako lekutan bai. Baita. Eta guain gurena irintzi zaigu, eta zuek badakazue prestatuta gaina, ez da? Bai, azkenean disc golfa, bueno, gurekin ez da aramagu disc golfarekin urte asko, baina bai, badugu zelai handi bat, ofiziala, M8 saski dituena, zesta. M8 saski, da golfeko, zuek konturatzeko, da golfeko joku bat bezala, M8 zulo dazka golfak, eta inbiar da, makila berren eta pelotakin diskoakin jun behar da, ez da? Hori da, azkenean, ingurunean, naturan, gure poltsarekin juten gara, diskak eramaten ditugu, makilak beharrean diskak eramaten ditugu, eta saskiak ikusten ditugu, hori, esan duguna, M8 saski ditugu, eta, bueno, estatu mailan ez da oso ezaguna, kirol hau, bale? 6-7 zelai daude estatu mailan, baina zuk esan bezala, Europa mailan iparraldean, badira beste estatu batzuk, non, famatua dena, vamos. Eta bai gehiago jolazten. Eta adibidez, M8 zulo horietan, zezan behar nizuen, zer nolako luzera daka zulo horiek? Zue jolaztun dezue? Jolaztu izan dezue? Tirolinan bezala hor disc golfen ere? Gutxi. Lana tokatzen zaizuetia, ez da? Horretarako daukagu gure lankidea Mikel, oso, bueno, berak sortu zuen ideia hau, arduraduna, eta bera daki oso ondo, eta gainera berak jolasten du, jokatzen du oso ongi. Hori zuk egin dezu, oza, olako diska hartu, eta venga, bota eta ber... Ez da ondartzan ikusten ditugunak bezala, ondiak eta hola aize asko hartzen du, baizik da txikiagoak bezala, gogorragoak, eta 100 metro botatzeitu, ikaragarria da nola ibiltzen dian jende ona. Eta gero, polita da saskiare, bai, ez da? Nola dan kate batzukin bezala, eta hor katetan eman behar da, eta zareko. Hori da. Bai. Badu bere gauza, ez da erresa. Ez da erresa, oso ondo. Bueno, eta gero, beste gauza bate bai, kontatu deuna hasigeana baino uste txintxilik gautzi duela, nola da basoko... Ez dakit, bai oinutzik, bai begik tapatuta, ibilbideak, bai. Ibilbide hortan. Zer da hori zehazki? Bueno, azkenean, Lolok esan duen bezala, 75 hektarea ditugu, eta hori, eremu osoan zehar, ditugu 6 ibilbide, tematikoak deitzen ditugunak, bakoitza badu bere zera, eta badugu hori ibilbide bat pasatzen dela Zubitibetarretik, baditugu beste 2 ibilbide zentzumenak lantzeko, bai ununtzik egiteko, edo begi estalekin egiteko. Gero beste bat badugu gure ikatz museoa ikastegia ezagutzeko, hori azkenean guk egiten dugu gure ikatza, eta txondor bat egiten dugu urtero. Eta hori ezagutzeko, badugu ikastegi bat, non pausos pauso ikusi dezakegun grafikoki nola egiten den txondor bat. Eta nahiko interesgarri izaten da normal. Bai, txondorra, hasi ginen txondorrarekin, gu basoa oso ondila da, ez da? Eta zuaitzak erortzen ziren, eta, zer egin behar dugu zuaitzekin, moztu, eta horrekin zer? Txondorra egin, bai, hor igantzin badago familia bat, nola da? Ikaskina. Bai, Etxenike, familia Andoni. Bai, Andoni Etxenike bere aita ikaskina zen, eta orduan berak erakutsi zigun nola egin txondor bat. Urtero etortzen da pertsonai bat txondorra piztera, joan den urtean saiatu ginen zu etortzea eta ezin izan genuen. Hemen neon zukal herrian, baina aberra urten saiatzen naizen, libre hartzen egia esan deitu ziren eta irrikitan gelditu nintzen, baina
Joseba, azaroaren 2an. Apuntatu jarra apuntatu biarret. Betela liatu iten die, menetebeko liatu iten die, bezala. Oso polita da, oso polita, benetan, nola egiten den ikatzazua, zu piztuko dezu txondorra, eta benetan... Eta gila esan hori arte bada txondorrana, ez da? Hor etxan dezun etxenikek eta hauek jungo zian, eta ondo erakutzi, zatikan txondor bat itia, baino ikatza ondo ateatzia, bere xarma. Bere xarma daka, ez da? Bai, azkenean hori, normalean egoten da piztua hilabete bat, hilabete eta piko, eta baita eguraldia eragina du. Bai, aize asko balin badago, aizea sartez aio. Baita, kontrolpean egon behar da une oro, orduan, txandaka egiten dugu, lankideekin, dena hori kontrolpean izateko. Ni zinberde, piztu bakarrik? Hori da. Jende aurrean, eta zehose prestatuko dugu jateko, normala. Egiten dugu, menu bat izaten dugu normalen. Orduan igual harrapatuko jazue, zehose jateko balin badago. Oso posi jarriko geha, zu etortzen baldin bazara, benetan. Bueno, bikote, hemen itzein da itzein, eta bagoaz aurreaka, Zain zurik, egozita dazkau. Inbiar deuna da gero karbonara ondo prestatu, hementxe hau betu ja listo dao, eta horringo deuna da, bai oli dana, azalak enduko jau bakailu bai, eta dana birrinduko deu esnegainakin. Beitu hemen tipulatxo hauen nola idian goxatzen, gero estila botako jau, eta patata ere bai egozten. Ingo deuna da bitartian, ikusiko zuze baserritar petu badakau. Salxamendira jungo geha, salxamendi baserrira, eta bertan gure saiongoa gaztia pulamentuakin. Kaixo Joseba, zemuz aspaldiko Aitor naiz, hemen gaude saltxamendi baserrin, eta beti bezala ilusioz, bizipozez eta lan jarraitzen dugu. Gaur, nekazaritza sortzaien ingurun hitz egingo dizuet. Hemen gaude baratzan, ikusten duzun bezala elikagai goxo ez inguratuta, eta azken urteetan elikaiago ekoizteko moduan iraultza bat ematen ari da, eta horren sekretua hemen dago, lur bizian. Eskuartean daukadan lur honetan, oraintxe bertan mundu guztian bizi garen gizakiak baina bizidun gehiago daude. Ikaragarria, iruditzen zait hori. Eta bizidun guztiok zer behar dugu? Elikagaiak, airea, ura eta babesgune bat, etxetxo bat. Eta esan genezake lur bizia horixe dela. Nolabiteko etxez osatutako herriska bat, ezta? Eta bertako biziduna gari dira etengabe, behar izan horiek eskuragarri izateko lanean. Eta hori dela eta lur bizia herriska bat da. Eta zer egiten dugu nekazariok, baratze zainok, landaketa bat egin nahi dugunean? Lur hori suntxitu, txikitu, rota bat horra pasa, ezta? Eta hori da nekazaritza erregeneratibo edo birsortzailearen lehen printzipioa. Lurra ez dela irauli behar, lurra ez dela txikitu behar. Gure helburua lur hori bizi berritzea delako, lur horretako bizidunak elikatzea. Eta hemen ikusten duzuen bezala, belar txarpila bat daude. Lurra elikatu egin behar dugulako. Nahi dugulako lur honetan geroz eta bizidun gehiago egotea. Eta nola elikatzen dira bizidun hauek? Eguzki energia lurrean xurgatuz. Eta hori nola egiten dugu? Fotosintesi bidez. Txiki-txikitan eskolan irakatsi ziguten bezala. Ondorioz, belar hauen bidez lortzen duguna da, etengabe ahalik eta fotosintesi gehiena egitea bertan, eremu honetan. Hori dela eta hemen lur honetan askoz ere bizitza gehiago izango dugu, eta horrez zer esan nahi du. Lur honetan elikagai askoz gehiago egongo direla landarentzako eskuragarri, lur honetan zulotxo pila bat egongo direla, horre bermatzen digu lur honetan askoz ere ur gehiago filtratzea, askoz ere aire gehiago filtratzea, eta horre danak zer ondorio dakartza. Azken finean, gune ditugun landareak askoz ere hobetoago eziko direla. Bai kantitatez, bai kalidadez. Ondorioz, belar txarrak ez dira belar txarrak, baizik eta belar onak. Eta zer da landare hauen funtzioa lurra elikatzeaz haratago? Hemen dagoen landare bakoitza ez dago hausaz, landareak leku konkretu batean etortzen dira, hori delako bere ezteko lekurik oberena, ezta? Hemen daukagu menta bat, eta hau aizaigu zerbait esaten. Zer aizaigu esaten? Hau, lur honetan ur asko
dagoela, eta lur edo eremu honetan aktibitate mikrobiologiko gutxiantzen dagoela. Eta bera, ari da, nolabait, aktibitate mikrobiologiko hori errezten. Hemen ikusi dezakegu landare hau. Landare honek zer esan nahi du? Lur honetan mugimendua egon dela eta orduan berak sustrai sare oso zabal bat ari da zabaltzen lur hori egonkortzeko. Ondorioz esan genezake nolabait landare hauek ari direla lur hori ekilibrio puntu batera eramaten etengabe. Eta hau gure landaretara ere berdin-berdin ekarri dezakegu. Hemen zer daukagu? Hemen daukagu baba. Baba da lekarien familiko landarea. Eta zer egiten dute babak? Rizobacterium izeneko bakterio batekin elkarlanean, airean dagoen nitrogenoa lurrean metatzen dute, lurrean sartzen dute. Ondorioz, zergatik daude babak hemen? Maiatz ekain inguruan babak jaso ondoren, hemen piparrak landatuko ditugulako. Eta piparrek ze behar dute? Nitrogeno pila bat. Ondorioz, ulertzen badugu landare bakoitzak zer modutan elikatzen duen lurra momentu konkretu horretan, balia dezakegu informazio hori, gure landareak modu osasuntsuagoan etorri daitezen. Hemen iten deuna da, goiko belarrak kentzen diteu, eta eremu hortantxe iten deu landaketa edo ereinketa. Eta behin landaketa edo ereinketa hoi inda, gehien bat landarek txiki dienen, bai bermatzen deu, etengabe eguzki gehien gure landarek jaso dezaten. Beti iten deuna da, gure landarea belar txarren gainetik egon dadila. Hoi da iten deun bakarra. Eta ureztapena eta hoi dana, nola lurre beti babestuta daun, asko ze gutxigo inbarrezaten dugu, edo askotan, eta gehienetan ez dugu ureztau beharrik izaten. Hau dena azaldu ondoren, animatzen zaituztet, zuen baratzetan txokotxo bat egin, eta probatzera. Esan bezala, lurra irauli gabe, belar txarrek kendu gabe, ea zer etortzen den. Ondorioz, gora lur bizia, gora belar txarra, segi plater goxo-goxoa prestatzen, eta aurren arte, agur, musu bat! Aupa, Aitor jauna, ze fina izen, ze argi adirazteken dana, eta egia esan ia, nekazari denek pixkanaka horrega juten dian, ez da dana ekologiko. Nemotu baratza, belartxarrez beteta dagoela, baina hor dago, hori, famili guztila, basoko famili guztila, eta hola, dana emateunez, xamurro ateatzea, hobeto ateatzea, eta gustatzen zaikenez notatzen de, goguak initekela. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu hortan, Aitor. Gurean jarraituko dugu. Hemen inbiar deuna da, beitu. Hemen lolo kontuz epeltzen dago, baina pixka bero dago, errega behibili. Nagazu emango izut, bizardezka, eta ingozuna da, azala kendu ingo jo, bale? Azala kenduko jozu, eta beitu, zuk patata honeire bai azala kenduko jozu. Patata ja egosita dago. Bai, azala kendu eta hemen jarri. Eta gainuntzeko dena bertan sartu behar dezu. Joseba, azala kendu eta hemen jarri azala. Bai, azala kendu ingo dugu, bai. Eta hemen azala. Bai, hortxe jarriko dugu, gero botako dugu sakarrontzira, organikoa, eta listo. Eta beste aldetikan patata zurituko izu, botako dugu bertara, eta hemengo zuku guztiak birrinduko ditugu patatakin, eta hori brandada daukiko dugu, bale? Ingo duguna da, gero, dastatu, eta gatza pixka behar badu, puntxuan jarriko dugu, bale? Venga, hori zuen kontu, hemen dastatzeko, eta egin behar detena da, nik behitu hausua jetxinde, baina behitu nola esaizkigun karamelizatzen gure tipulatxa txiki hauek, ingo diotena da guantxe, ja estila gota, eta goxatzen utzi. Esti pixka gotako dio, gehiagik gabe, baina hola, traka, eta utziko dugu guain, ja, guendik eta gehiago karamelizatzen. Bale, hoi listo dakau. Eta beste aldetikan hemen inditu zainzurik atea, plantxa markatuko ditut, eta aldi berian jungo naiz prestatzen gure karbonara. Bueno, nola zoazte horrekin? Ezin hobe, ez da? Itxure harra daka honek, hemen pare bat arrautza prekitukin jateko, Mekatxiz la mar. Hori da. Bueno, hemen, esan dakua, zain zurintzako jarriko eta hemen lapikua, eta bestia gure irugilarrak xigortzen juteko. Joseba, kendu dut, orain hemen? Guain dana bertan sarteko itxoen, emango izut honekin, pixkanaka sartzen. Dena sartuko. Bai, dena sartu behar dago. Aber sartu zaigun, ni usten de baiet, txoin, gauzat emango izut, txoin. Errexago iteko, tori, hemen sartu,
eta bertan birrindu, bale? Oso. Nik ustez, gio, ez ibilikorak altzatzen beste zikindu ingo gehiata, bale? Vale. Eta nik hori hola ja molkete eta listo. Mingaina bati bale emango izutena hobeto harrapatzeko, ez usteko olioigan. Vale. Hori, mingaina. Vale, eskerrik asko. Venga, oso ondo. Eta hori inberdiatena da, zua hori baxu jarri, bestela karamelizatu berren, tostatu ingo zaixitetan. Vale, zua hori bai berotu. Bueno, eta gauza asko kontatu ditugu, baina guendik ez zeutana kontatu, ezta? Horrek arri zuen maskota, Baxi, ezta? Eta bada ere bai Baxiren ibilbidea, ezta? Hori da, da azkenean altxorraren bila moduko bat, Bai? eta umei asko gustatzen zaie normalean, egiten, ezagutzen, eta hori, azkenean bere gauza du baita hori egitea, eta ezagutzea. Eta nola da zehazki, nola topatu behar, nola da Baxiren ibilbidea? Baitugu azkenean, lehen esan bezala, ibilbide ezberdinak, eta, bueno, dena badugu parke guztia azkenean seinalizatua, eta guk ematen dizkiegu zeroi lehendaiziko pausoak, beraiek lehendaiziko pistara iristen dira, eta ja hor, ja ikusi dezakezu, bigarren pistara iristeko bidea. Baina horrela dijoa. Guk ez diegu esaten non dauden pista guztiak. Eta guain ez dugu kontatuko ere. Ez da. Eta no esene pasategu hobeto, rumiak edo helduak ebai. Bueno, denek, azkenean denek. Azkenean aventura parke hau denentzako moldatua da, ez da? Bai, ibilbide gehiago daude, baso baino adibidez, orain dela 2 urte sortua, eta hor da, bueno, lasaitasuna, deskonektatzeko, naturarekin konektatzeko, zoragarria da. Bueno, eta lezan dut hori umei, baina zer da umei gehien gustatzen zaiona? Zenekin gozatzen du gehiago? Nun nik uste dituzue... Nik uste dut arborismoa dela, Xabi? Bai, arborismoa, eta ibilbideen kontutan hori zentzumenen ibilbidea asko gustatzen zaie, zubitioetarra pasatzen duen ibilbidea baita, azkenean, denok disfrutatzeko ibilbideak dira, eta normalean gustatzen zaizkie. Arborismoa esan deguna da, zuhaitzen artean ibilbideak, ez da? Bai, eta nola da zehazki hori? Hori, bai umei, bai helduei gustatzen zaie pilo bat. Zu arnesarekin joatentzia, eta hori, zuhaitzen artean ibilbideak, badaude erresak direnak, eta badaude zailagoak direnak. Eta, bueno, altueran egiten dira, zuhaitzen artean, eta normalean hori, baitugu 3 zirkuito, eta disfrutatzeko oso ondo daude, esan. Bai. Eta Tarzan ebai jotean, ose? Guantxe, entzun dionik, ez da ginen ibilidan hori. Tarzan ez, baino Baxi bai. Baxi bai, Baxi izango zan ordun. Katxila, eharra horrua botaduna. Aizu, esan deguna, arborismo hori, zuhaitzen artean ibiltzeko, joan den urtean egin genuen txikientzat. Txikientzat, 2 urterekin, Xabi? 2 urterekin. 3 sortzi urteentzak baita dago egina. Patatare bai honea, patatare bai. Patata. Mosten dut pixka. Puskatu jozu laguntzeko, bai. Txikitan. Bai, bueno, puskatu pixkat errexako errapatzeko. Bada, parke txiki bat, 2 urterekin egiteko, jartzen diegu baita ere, arnesak eta dena, eta hor, azten dire ikasten, nola ibili behar diren arnesarekin ziurtasuna, guretzat ziurtasuna oso garrantzitsua da. Binkulatuta egotia ondo, eta hori dena. Eta, hori, erakutsi nahi diegu, txikitatik nola egin behar duten gauzak, Ze garrantzitsua, ona. Bueno, eta ni, sukaldarira naizela eta apetito asko ukitetela gozia, ez da gizera, baina apetitua, eharra, zeotean jateko. Zer topatuko dugu, lehen esan dezu pare bat jatetxe daudela? Bai, bueno, eguna pasatzera etortzen baldin bazara jolastokiko tabernan hor badago plater kombinatua, baina plater kombinatuak onak, antxe eginak, gertuko materiala erabiltzen dugu, eta saiatzen gara behintzat, eta ondo bazkaltzen da, oso ondo bazkaltzen da. Gainera, Gertuk bota. Bai.
Hori jolastokiko tabernan, eta finagoa nahi baldin baduzu jan, hori palaziora, horko tabernera, jantokira joan martxara, afaltzera, afaria bakarrik ematen dugu hortze. Eta zeurtatik zeurta egoten dago bairik da, hori branda da itxura errazten nahi da. Kanpatu ondo, dana ondo birrindu, bildurri gabe, eta ego gaztan puntua garriko jo, bale? Eta olilloa ez du biharko nola hasieran desente olillo sekan batzu jakin, ni uste horrekin nahiko izango ala. Eta hemen bota deuna da gazta, dazkau gorringuak, eta goain botatzen deuna da irugiarra, tostatua, eta ikutua emateko, esan dizuetena, lodi ez gelditzeko, hemen badakat esparraguen salda, pixka botako dugu. Rak, bale, hola gehatuzko zaigu fin-fina hau. Venga, eharra itxura hartu duna honek eban. Ona. Bueno, zain zurike markatuta dazkau, tipulak ere kiston itxurakin, bagoaz eta brandada ere bai. Ona. A ber, probatuko dugu, a ber, zemuz dakan. Ez du gatzi kanbiar, oso ona dao. Bakailuak eman dio bere ikutua, bai? Oso ona. Gehiago? Horrela, hola, puzketatxo batukin, eharra dao. Ingotena da platera hartu, eta ja platera hartzen hasiko geha txerrek itxarraka. Vale, hau hemen, oso ondo, inbiar detena da, goiarak hartu, pare bat, vale, a ber, hau bai txukundu pixkat, gazta botatetan mendikan, oso ondo. Bueno, eta segunetan egoten da irikita, noiztik noa, urte guztia daka, o nola moldatzen da? Bai, bueno, egia esan guk ja ireki genuen, martxoak batean, bale? Bale, urtarrilan iztezu orduan. Urtarria eta otxaila, normalean izten dugu, gaude 10 hilabete irekiak, hori martxotik urtarriak bat arte. Bai. Eta hori, normalean egunero gaude irekiak, astelenetik igandera, esan bezala. Gehien bat, aste tartez, taldeekin, talde itxiekin. Baina, bai, hori. Azte burutan, hori, denontzako. Aurten daukagu web horri aldetikan erosteko aukera, sarrerak erosteko aukera, eta askoz merkeago ateratzen da. Merkeago, eta geran ez da kola nion behar da, ez orduan zeusenian barroa juteko, ez da? Hori da. Zenba kostatzen da? Irrizari, dana sarrera bat berdina da, edo gauzat danak aldia hartu, o bakarri gauza batean nahi degun, o nola kudeatzen da? Sarrera desberdina bazkagu. Merkeena da basi natura, eta basi naturarekin arnezik ez, eta hori aurten 17 eurotan dago. Eta guna pasatzeko hortze zartzen die, ibilbide guztiak, adibidez, Tibetar zubia, dauzkagu hor gauza asko egiteko. Gero ja, jolastokia, jolasteko. Bat, oso handia, bale? Euria egiten duenean erabiltzeko, edo zein momentutan, non hori futbito, pinpon, olako ekintzak egiteko eta jolasteko. Bai. Baldo junareat aste guztia pasa? Gehitxo da, jende pasatzeko aste buru nahiko da? Zubi guztia egoten da jendia? Nola egiten da historia? Bai, udan adibidez, kaineti bukaeratik, irailaren batera arte edo, lehenengo asteara arte, hor egunero irekitzen dugu. Eta hor, etortzen dire familiak edo bikoteak edo 8 egun, eta baita ere 15 egun pasatzera. Zeatik angero alde dugun kanpora, o perretxiko sasoian perretxiko bila, edo bakoitza mendizaliak dianak, edo errekazuloa gun, bakoitza nahi du nahitia aparte handi kanpoa ere bai, ez da? Hori da. Bai, azkenean oso gertu gaude hori, Donostiatik, Endaiatik, Iparraldetik, Iruñatik, Bilbotik, eta bueno, bada, egun gehiago etortzen diren familiak, pertsonak, egoten dira egun batzuk disfrutatzen parkeataz, baina gero baita, zonaldea ezagutzen saiatzen dira. Nungo jendia, hor gehienak euskaldunak dira, estatu mailatik etortzen dira, Europarrak, Amerikanuak, ez dakik ze jende kutze zuen gehiena. Segun boladak, adibidez orain ireki, hasieran etortzen dire gertukoak, ez? Eta gero udaldean edo hor ja bai kanpotikan etortzen dira. Eta bueno, oraintxe bertan ez dakit ze lekutika, baina estatu batuetatik... Belgikatik baita, Alemaniatik... Europarrak eta... Europar asko nabaraitzen dugu hori, udan hori,
bezero hoiek iotzen direla, kopurua iotzen dela. Gaina esan dezuen bezala, behaientzako hau dena gertu dago. Bai Bilboa juteko, bai Donostira juteko, bai Iruña juteko, edo Iparraldea juteko, ez da? Hori da. Eta naturarekin konektatzeko leku zoragarria, benetan, Bueno, baku konektatu dugu gaur, Zainzurikin eta brandadakin pikilona, eta aldi berian ezautu dugu nola ibiltzen dianan, eta hemen txedakazue gaurko platera, eta bikote, mila esker honea etortzegatik, eta aurtengo txondorra piztea juten aizen. Hasi gustatuko litzai. Bai, mila esker, Joseba, mila esker. Agur lagunak, bihar arte.